Mikel Laboaren katedraren balorazioa aurtengoa oso positiboa da. Batetik aukera izan degulako saria bera nolabait deialdia egiteko, ez? Eta gero baita ere pozik parte hartzearekin. Aurten izan dira 12 lan, 12 gradu amaierako lan, eta gainera ez da bakarrik kopurua. Batez ere, azpimarratu nahiko genukena da baita kalidadea. Oso maila altuko lanak izan dira, orokorrean, oso onak, eta lana, epaimahaiak lana izan du aukeratzeko. Azkenean, Gral saria Leire Amenabarrek irabazi du, Leire Amenabar Larrañagak, eta bere gradu amaierako lana esango nuke, berezi xamar dela, gizarte psikologiatik egindako lan bada, iker lan bat, eta nik uste dut zentzu horretan eskaintzen duela ikuspegi berezi bat. Batez ere euskal kulturaren inguruan. Orduan, gure balorazioa oso positiboa aurten ere, eta batez ere hori, aukera izan delako, deialdia egiteko, ebazpena egiteko, eta gaur gure artean edukitzeko irabazlea.